Beraz lurra lapurtu eta zuen katetan lotu, baina ez duzue oroimenaren katea moztea lortu. 5.000 gorpu bakean bizi zen erreinuko lurrean. 5.000 arrazoi gehiago dira imperioaren aurrean. Isilarazi nahi gintu zuen, bihurtu arazi erdaldun, baina oraindik bizirik dago gure lingua nabarroro. Nafarroa, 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 ez aldan hor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. Anexio gisa saldu zenuten, konkista bat izan zena, belaunalditan transmititu da, liburutan falta dena. Oroitzen duen herria ez da bizi atzera begira. Nafarroara garai berriak aurki etorriko dira. Karrika estur lautada zabal, mendi malkartsuei hauskin, gure lurrari lotuko gara, baina gure kateekin. Nafarroa, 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 ez aldan hor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. Nafarroa, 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 ez aldan hor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. Nafar askatasuran eralde, Amaiurko etxarrian, borroka egin zutenei, betiko argia. Nafarroa, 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 ez aldan hor, ez altzaio, ez altzaio, ez altzaio bere azor. 1500 eta 2012, eman hitza Nafarroari, eman Euskal Herriari. Etxarri 2012 ekimena aurkeztu nahi dugu herriari. Dagoeneko, gehienok jakinen duzue, datorren urtean, 2012an, 700 urte beteko direla Etxarri Lanatz sortu zenetik, eta 500 urte Gaztelak Nafarroa konkistatu zuenetik.
eskutik eskura kaleko argia sorginek egina daola berriko zubia. Neguan baiara bezoritua haitzibarko bileran suelto ta garraua.
700 urte sortu zen Etxarri. Hementxe bertan Aranazgo hainbet herri desagertu ondorien eta hor guztio herri euskaldun izendu da. Gora Etxarri Aranaz! Bostetamen urte Gazteliako ejerzitue, duke Albako dukie buru zela, Etxarriko terminutik pasatu zien gauez garragilaren 21. Iruñako bidien, Nafarroako erresuma lapurtu nehien. Hala den, bostetaunen urte hoitan, Etxarri arro, euskaldunak izaten jarraitu diau. Gora Nafarroa! Gora! Zapalkuntzaren ondorien, euskaldunok hemen seitzen diau. Tenkor, tinko, guerrillan buru jabetza lortu nehien eta laster lortuko diau geina. Gu eskudo, gora!